Egunon, Ainara Arrizabala ganaz, ikastolako irakaslea eta LH-en bizikidetza arduraduna. Bai, neu nahi bergainaz, gorputz hezkuntzako irakaslea eta etikako irakaslea naz DBH-en, eta bizikidetza arduraduna bai DBH eta batxillergoko etapa. Bueno, ez da, nik esango nuke proiektua dela ikaslei bizikidetzaren ardura, bai, apurbet trasladatzean, ez? Eta eurengan har dezaten indar hori egiten. Bai, akauen eurek arazo ezberdinen aurrean abilezi ezberdinak edo tresna ezberdinak lantzean datza eta gero praktikan ipin. Ez da, beti akauen irakaslea da ipinten dugu eredu moduen edo eurek diesela arazoa konpondu behar dabezenak, baina gero bila da bizitzan zehar, hainbat arazoen aurrean eurek aurpegia eman beharko dabela eta honek praktikan ipinten dabe, ez da, etorkizuneko abilezi hori. Bueno, azten garez beko mailetatik, LH5 izango litzateke proiektuan parte hartzen dauen lehen kurtsoa, LH5 eta 6 parte hartuko leukea, eta gero hortik gora, zetan garez. Bai, horren helburua da urtero bitartekari berriak sortzea, ezta? Holan etorkizun baten, lehenengo urte honetan kurtsoko gelako bi bitartekari dauz, baina horren urtean beste bi izango ziren, beste bi formatuko ziren, eta holan urtez urte, dakauen abilezi horiek ikaslegoen gehiengoa lortzea da helburu, ezta? Urte batzutara, zenbat jende gehiago eduki abilezi hori, hasikeran bitartekaritza proiektu hau lehenengo eta behin jakin bitarbazken bitartez egiten dugula, eta lehenengo egiten da gela pasetan da apurru eta saluten zetan datzan proiektua. Eta eurek bolondrez aurkeztu behar direz, eta behin zerrenda ekogunean aukeraketa egiten dugu, kontutan hartuta ze perfil gure dugun, ezta? Gure dugu lider bat, baina izan da lider positibo edo negatibo, izan da gero desberdintasuna, genero atletik, kultura, bilatzen dugu ez izatea oso homogenea, baizik eta oso heterogeneitate hori bilatzen dugu, ezta? Behin ikasleak aukeratuten dugu zuenean, bi direzela gelako, egiten dabe formakuntza bat, 8 ordukoa, eta formakuntza horretan lantzen dabe, adibidez, ez zelan hurbildu ikasleen gana, arazo bat ikusten danean, egoera batzuk bidez konkretuki, zeinetan parte hartu bat labeza. Da jasarpen posible bat egotea, pertsona bat baztertute egotea, arazo bat emotea bi pertsonen artean, ikasketekin, bebai, arazoa dekoz, ez dakit zean hurbildu irakasle baten gana, edo laguntza eske, eta eurek detekta behar dabez. Horrek detektateko formakuntza egiten da, eta zelan hurbildu eurekan, ezta? Eta gero ze komunikazioa erabil, agresibidadea, agresiboa, pasiboa, asertiboa, hortik du apurpen. Eta gero egiten da jarraipen bat. Urtean zehar, ian behin, bi orduko jarraipen bat egiten da, ia ze kasu egon direzan, zelan kudeatu direzan, eta gero beba egiten da, adibidez, soziograma bat egiten da, roleplaying bat egiten da, egoera baten aurrean interpretak, ninaz erasotzailea, ninaz azerretzen nazena, artebetan hau, zelan aktuaten dut. Argi dago, ekarpen handi edala, aukera bat ikasleentzako, hori honan da. Estrategiak jasoko dereaz, ez ikastolan bakarrik auren bizitzan, bai etorkizunean eta gaur egun bebai, hemetik kanpo edozein bizikidetza arazoren aurrean zelan jokatu, azkenean horretan garrantzitsua pegatzea. Hauen honegaz ez da helburua ez da arazorik ez emotea, baizik eta arazo izaten da arazo horreri zelan afronta arazo hori, ez da? Zelan kudeatu, gatazkari aurre egiteko eta soluzio bat edo konponbide bat. Eta inarak esaten da moduen akauen bilatu den dena askotan faltetan dazkuna da estrategia egokiak arazo edo konflikto horreri aurre egiteko, eta hor garatuten da. Formakuntzaren bitartez eta gero praktikan bitartekaritzak emoten diezen, ezta? Eta gero garrantzitsua da, nagusi bat, irakasle bat, edo tutore bat, edo guraso bat, egon barik, haurek
ikasleak hauren artean arazoa konpontzeko gaitasun hori sustatu. Idea eta haurek ere igual eroso hau sentitzen direz, eta enpodera egiten direz. Hori da. Akauen konfiantza hori sentitzen dabe, ahaldundu egiten direz, eta akauen heldutasun maila bat dagoetzen dabe, ezta? Oin, esan doan, moduen gatazkak beti emongo direz. Bizitzan zehar, inevitablea da, akauen ideiak desberdine dauz, gauza da, zure ideiak zelan defenditu den dozuzan, bestari kalte egin gabe, eta honek ematen dozuz, hori estrategia horik. Askotan, arazoak larri bihurtzen direz, estrategia horrek ez dugu zelako. Eta honen bitartez garatzen direz, eta heldutasun hori dekozunean, akauen emango dautxuna da, aplom hori, ez dakit egoten jakin, ez da, egora ez hori. Sensibilidade berbera biliko nuke, azkenean sensibilidade berezi bete ukitea da, gauzei aurre egiteko, ez? Gatazki aurre egiteko, eta detektatzen jakitea, noz dan balizkar bat, noz dan zauzerre, igual sakonagoa, fuerteagoa, gogortzagoa, aurreri, era desberdinetan, estrategia desberdinekin aurre egiteko aukera hori eukitea, ez? Aukera bat. Igual eleatzen kasuek egon direz, eta oso ondo. Egia esan haurek bitartekariak gogotsu dauz, eta beti dabiltzez, jentari eskaintzen, ez? Edozein liskartzu ikusi ezkeron proposatu egiten dere. Bitartekaritza bat egingo dugu, arazoa gehiagora joan aurretik, ez? Aukera bat horretarako bai, arazoak mozteko handiagoak edo bol handiagoak egin aurretik. Baina ez direz, egia esan, hainbeste arazo egon, edo emoten du, nahiko gula zaili ibili garez. Bai, akauen igual egon kasuan patioko gauza direz. Hori da. Bai, eta igual eleatzen emoten da patioko bitartekaritza gehiago. Gurean igual seriagoa da. Normalean egiten duguna da, niri haietan dazte, tutoraren bitartez, ikasle batek ikusi daudelako, eta nik proposatu den txeat bitartekaritza bat egitea. Azaluten txeat zertan datxan, eta eurek bolondrez aurkeztu behar direz. Ze non nos pasea azte, aurkeztutea, gatazka bat eukidabe, eta klarua zan bitartekaritza bat egitea, argia zan, eta ez dabe gure izan. Behik pasetan da, kasuak, esaten da ez gure artean konponduko dugu, edo pasetan itxiko dugu, edo eurek kudeatuko dabe. Lehenengo niri esan barraztea, nik kudeatzen dut, azalduten dut, proposamena egiten txeat, eta espazio bat proposatu den txeat lotzeko, ordu bategaz, eta nik aukeratu den dudaz bitartekari. Normalan bitartekariak, izen barri ez adinez nagusiago, ez kurtso berekoak, ez da txikerra. Nagusi batek berbaiten dagoenean igual errespetua edo seriotasun gehiagoa sartuten da, eta horregatik egiten dugu, ezta? Gero bai, ni saiatuten naz bitartekariak aldatuten joatea. Batekin badeu, beste batek esperientzia hori jasotzea, ezta? Horten egia da ez dugula eukia inbeste kasu, agian honen publizidadea edo zabaldu inbarko gendun, zelan dekogun programa hau, eta horren ondorioz igual bitartekaritza gehiago emongo ziren. Bidea be igual ez da, beste bideo bat bihartu barko gendun. Akauen tutoren bitartez, edo eurek patioan ikusitakoaren bitartez, egetan dazten hiri, eta gero nik kudeatzen dut. Agian, buzoi bat ipini, idea bat izango zan, eta ez banaz hau sartuten, buzoia dekot eskura, ezta? Beste idea batzu diez. Baina, oin, lehenengo urtea ikusita, hau da prozesu bat urterik urte hobetuten joan beharko dana, ezta? Igual datorren urtera beste proposamen batzuk egiten dugu, eta bat izen da hori, programaren difusioa, zelan zabalduten dugu, eta gero kasuak emonal izateko, bideo bakarra ezatea ni gana edo euren gana hurbilutea, baizik eta anonimato hori edo hurbildu buzoiera, eta nire bitartekaritza proposamena sartzen dut. Niagazoa azalduz eta beste bideo bat izan deke. Azken saio hauetan dabiltzez difusio hori egiten, eta publizitatea haure sortzen, hauren ormairudiek eta hauren informazio guzti hori apurbet urtean zehar eginikoa eta hauren lan hori agertze aldera edo
prestaketa bat egiten, ez? Prestaketa berezi bat, eta gero bitartekaria joango direz beste geletara, bai, gela osoetara, salpenak eta egindako lana aurkeztera. Lehenengo urtea da, formakuntza kanpoko enpresa batek emoten deu, egian etorkizun baten, guk esperientzia eukinda, formakuntza guk emongo gendun, gero bitartekariak nik aukeratu den dodaz, baina agian ikaslegoa behin jakin da urteak paseta eta jakin da zelan dan programa eurek aukeratu ala bez bitartekariak bai. Gero eta bitartekari gehiago aukiko dugu, aurten dekogu kurtsoko bi, datorren urtean beste kurtsoko bi, eta gero aukerak eta bat egon alda, apurbet libreago, azkeagoak izen, ezta? Zentzu horretan, ondino ni irakasle moduen, bitartekaritza egiten dugu, espazioa nik antolatzen dut, baina eurek kudeatu halko zerean etorkizun bat. Lehen urtea da, eta bide lagunak gara, baina azkenean gauza guztiak bezala, ez? Aurrera egin ezkero, autonomia. Baina, positiboa da, zen gure bat. Eta beharrezkoa. Eurentzako ona da, irakasle goantzako askotan emoten diez arazorik txikitzu ediaz, baina bai egon barzara, atendidu barzu, gainean egon barzara, eta honek be guri libreaten dozku zentzu baten, ezta? Tutoreak dekeaz, pioan lan dekeaz, pio bat ikasle, bene ikasgaia mon beharra, eta zentzu honetan gauza txikitzuek euren artean kudeatzerakoan, askoz be liberatago gauz, eta eurek be ikasten da, ezta? Autonomia eta heldutasuna, azkenean, ez? Zuri betxarloan, bai.